Orain dela egun batzuk, askekintzak publiko egin zuen ekintza batean parte hartzeagatik, Euskal Herriko mugimendu antiespezistako 12 kideei mozalegea aplikatu digutela. Ekintza, askekintzako lagunek antolatu zuten, eta Donostian burutu zen Santo Tomas egunean. Guztira, 7.200 € eskatzen dizkigute erresistentzia pasiboa erabiliz, Ursula txerriaren erakusketa galarazten saiatzeagatik. Aiurian despezistako irukide izan ginen bertan, eta guri 1.800 € eskatzen dizkigute. Argi dago, Eusko Jaurlaritzak eta Donostiako udalak ez dutela mozoslegea alde batera lagatzeko interesik, eta honen bitartez, herri mugimenduak zapatzen jarraitu nahi dituztela. Izun hauekin, ekonomikoekin bindu nahi izan gaituzte, baina gure borroka nahiak piztea besterik ez dute lor. Gure herrietan borroka nitzak jorratzen dira, batzuetan helburu ezberdinak dituztenak, baina argi daukagu datorren tokitik datorrela, duen kolorea duela, errepresioaren aurrean batera aurkituko gaituztela. Ezerk ez du legitimatzen, aski izan nahi duen normalako baten interesen urraketa. Izaki sentiko urgentzia duen bat, 12 orduz erakusketa objektu gisa tratatzea ezin da inora onartu. Beste espezietako animaliak errespetatu beharreko normalakoak dira, eta ez objektua. Horregatik, guk borrokan jarraituko dugu euskura ditugun tresnak erabiliz. Errepresioaren aurrean elkartasunez, zapalkuntzaren aurrean borrokatzen, eta injustiziaren aurrean desobedientziaz. Eleak libre mugimenduak eskatuta, duela pare bat urte Euskal Legebiltzarrak Madrilen alde bakartasunez PPek onartu zuen mozalegeren aurkako iritzia eman zuen onartutako mozio baten bidez. Eskaera berari erantzunez, gauza bere egin zuen joan den urtean Donostiako udalak, baina Euskal Jendarteak argudiatzen duen mozalegea aplikatzen jarraitzen dute Euskal Instituzioak. 2016an Legebiltzarra gobernuari ez aplikatzeko eskaera egin zion arren. Mugimendu sozialok hasieratik eskatu dugu mozalegearen indargabetzea, herritarron oinarrizko eskubide zibil eta politikoak mugatzen dituelako. Giza eskubiderik gabeko demokrazian ez dugu sinisten, eta nolako askatasuna dago adierazpen askatasuna biltzearena eta manifestatzearena errespetatzen ez den jendarte batean, mozalegearen aplikazioaren emaitza Hego Euskal Herrian izugarria da. 2015-2017 bitartean, 11.000 aldiz baino gehiagotan erabili dute. EAEN, Ertzaintzak 8.000 espediente martxan jarri ditu eta Polizia Foralak beste 3.000 Nafarroa. Ezarritako zigorrago guztien artean, 4.000 inguru izan dira zuzenean eskubide zibil eta politikoekin zerikusirik izan dutenak. Manifestaldiak, kontzentrazioak, desobedientzia eriketak, poliziarekiko errespetu faltak, propaganda jartzeak, eraikinen okupatzeak, mozalegea edozein arrazoiengatik aplikatzen digute. Baltonik rapen edukingatik, Alfredo Txibengatik, Zumaian horma irudiak egitegatik, Gasteizen martxoa 8ko kartela jartzeagatik, Loiolan herri harresian parte hartzen zutenak babesteagatik, eta orain Donostian, Santo Tomasetan Donostiako plaza berrian jartzen den zerri espazioan sentada bat egitegatik. Norbaiti normala iruditzen zaio udaltzainek eginiko informa baten ondorioz, salaketa ekintza horregatik Donostiako udalak Euskal Herriko mugimendu antiespezistako kideei 7.200 € izuna jartzea. Eleak libreren aldetik, herritarren oinarrizko eskubide zibil eta politikoan aurkako erasotzat jotzen dugu Euskal Herriko mugimendu antiespezistako kideen aurkako zigorra. Eibarko libretik irmoki salatzen dugu Donostiako udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera. Eta Euskal Herriko mugimendu antiespezistako kidei elkartasuna adierazteaz gain, izun horreitzeko egin beharreko duten, diru bilketan laguntzeko konpromisoa hartzen dugu.